Asteazkenean, abenduak 19, Artisautza Azokaren 30. edizioa zabaldu da Bilbon. Azoka Kantauri itsasaldeko kalitate mailarik goreneko erakusleioa da. Gabonetako topaketa veterano honek tradizioa eta berrikuntza uztartzen ditu, arloko azken joerak eta berritasunak erakutsiz. Urtarrilaren 6 arte zabalik egongo den azokak 40 stand batzen ditu, berotutako esparru zabala beteaz, Arriaga antzokiaren ondoan. Bertan artisauek eskulana egingo dute ekoiztutakoa erakutsi eta saltzeko. Bizkaiko artisau sortzaileen elkarteak bultzatu du ekimena Bizkaiko Foru Aldundia, BBK eta El Correoren babesarekin. Iaz lortutako 80.000 bisitarien kopurua gainditzea espero dute aurten antolatzaileek. Azokako parte hartzaileek hainbat baldintza zehatz bete behar dituzte artisau lanaren bidez ekoiztutako produktu bakarrak direla ziurtatzeko. Aurreko edizioetan bezalaze, azokak 21 ekimen jorratuko ditu paraleloan. Besteak beste, lehiaketak, tailerrak, musika zuzenean eta artisautza jardunaldiak gaikako eztabaidekin. Bezeroen fideltasuna ere sarituko da azoka egunetan, erosketa bono txartelen zozketarekin.